Bueno, egun on denoi, eskerrik asko etortzeagetik. Eta gaur prest gaude aurkezteko Zegama Aizgorri mendi maratoia. Azkeneko 26-25 urteetan gure Gipuzkoako kirol ekitaldien artean, goi mailako kirol ekitaldien artean, urtero garatzen ari den mendi lasterketako froga hau. Eta nirekin batera, mailan, badaukagu Joseba Izagirre, Zegamako udaleko alkatea, eta baita ere frogaren lasterketaren zuzendaria Ainhoa Txurruka dena. Aldundiaren aldetik, esatea beti pozgarria da gainditzea 25. ekitaldia eta aurtengo 26. beste aurrera pausu bat ematea. Eta egun hauetan esan dezakegu beste 350 lagunei loteria tokatuko zaiela, ze bakigu ze zaitasuna dagoen dortsala, lehiaketa honetan parte hartzeko dortsala lortzea, ez? Eta berez sortea opa dizaiokuke interesa daukaten guzti pertsona, milaka pertsona guzti hoiei. Esan dezakegu Zegama Aizkorri proga benetan kirolaren kutsu epiko hori daukala. Zaila da egia esan froga hori ikustea, ikusle moduan eta ez emozionatzea. Oso froga epikoa, hunkigarria eta benetan espektakulo izugarria eskaintzen duena da. Eta baita ere esan dezakegu atmosfera oso berezia daukan froga bat dela, gure Gipuzkoako egutegian dauden besteen artean atmosfera oso berezia dauka. Bestelako ekitaldia dela esan dezakegu. Kanpotik jende ugari etortzen da, hainbeste puntu ezberdinetatik, baita ere atzerritik, eta importantea da baita ere, askotan hitz egiten dugu kanpotik datozen da, baina hain froga exigente batean euskaldunak izatea eta gipuzkoarrak bai gure artean lehian parte hartzen izatea, benetan zaletasunaren adierazlea da eta kirol mailarena ere bai. Bukatzeko bakarrik esatea, Gipuzkoarrentzat eta ikusle moduan disfrutatzeko froga hau guretzat kirola maitatzen duen edozein Gipuzkoarrentzat froga hau meka bezala izan beharko litzake eta gure bizitzan zehar behintzat noizbait jun beharra dakagula disfrutatzera eta benetan oso froga bestelakoa da. Besterik gabe, Zegamako herriari zorionak eman nahi diogu, badakigu ze implikazioa daukan udala eta herri osoak, eta benetan zorionekoa da. Hitza pasako nioke Zegamako alkateari eta aurkezteko baita ere beraien aldetik. Oso ondo, egun on guztioi. Lehenik eta behin eskertu, nola ez, zuen presentzia. Eta gure frogarekiko erakusten dezuen interesa edabide ezberdinetako ordezkari guztioi. Gure mundu honetan askotan esaten dugun bezala, gauzak edo ekintzak egitea bezain zaila izaten da, ekintza horiek egin direla edo egin behar direla komunikatzea edo jakinaraztea. Orduan, zuek ere lan hori egiten duzu eta berriro ere eskerrak etortzeagatik. Iñakiri zuzenketa txiki bat egingo diot, 26. edizioa, uste esan dezula, 26 edizio egiteko asmoa badaukegu. Gehi ere bai, albaldin bada, baina aurtengoa 16. da. 16. edizioa. Bai, lasai. Hori izan da, konturatzerako, ate joka daukagu 16. Zegama Aizkorri mendi maratoia. Aurten ere munduko koparako puntagarria izango da, proba hau, orduan esan dezakegu, proba gailurrean daukagula. Zegama eta Aizkorri
uztartzen dituen ekimen honek herritarren sakrifizioa du oinarri. Horrez dago beste sekretuek. Alegie, auzolanak eragindakoa da Zegama Aizkorri mendi maratoia. Simple, horixe da. Uste dut, esan beharrik ere ez dagoela hori dela gure indargune nagusinetako edo nagusia. Proba egiteko garaian, herritarrak, erakundeak, enpresa laguntzaileak, mendi federazioak, korrikalariak, ikusleak, eragile guzti hauen baturak ahalbideratzen du Zegama Aizkorri maratoiak duen edo lortu duen arrakasta handi hau. Eta nola ez, froga gauzatzen den inguruaren edertasunare bai. Dano dakizuen bezala, Aizkorri Aratz parke naturalen zehar garatzen den froga bat da. La maratón alpina de Zegama tiene como premisa fundamental el voluntariado. Y en este sentido queremos contribuir a visualizar mediante la misma valores que hoy en día se cotizan muy a la baja, como son la solidaridad, altruismo, voluntariado, gratuidad, y que son precisamente nuestras señas de identidad. Contamos con una organización experimentada y que vive la prueba en primera persona, teniendo muy interiorizado que la Maratón de Zegama es un evento del que se ha dotado el municipio para su beneficio en común. Pero no podemos caer en la autocomplacencia. Estamos en lo alto, pero debemos seguir cuidando aquello que nos encumbra, que básicamente son las razones y filosofía que motivaron el nacimiento de la prueba. Somos conscientes de que parte de la prueba transita por el Parque Natural Aizkorri Aratz y que prácticamente todo el recorrido cuenta con un valor naturalístico y gran valor paisajístico. Hemos cuidado desde el primer momento el aspecto medioambiental. Realizamos una recogida selectiva de los residuos que se generan en todo el recorrido. Nuestros pastores, ganaderos, forestalistas han perseverado en el cuidado de nuestro entorno, siendo los máximos responsables del buen estado y de la elegancia del paraje que habitamos. Es obvio que somos los más interesados en preservar nuestro entorno más próximo, entre otras razones porque somos los que más contacto tenemos con el territorio y, por ende, los primeros beneficiarios del mismo. Creemos que la maratón alpina Zegama Aizkorri es un elemento de atractivo turístico de primer nivel. Así, debo agradecer la colaboración y ayuda que nos ofrece desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, entendiendo que la maratón de Zegama es un reclamo turístico evidente que trasciende al ámbito local y redunda en beneficio del territorio histórico de Guipúzcoa y de Euskadi. En este sentido, nos cejaremos en el empeño de mostrar a los cuatro vientos nuestro bello medio físico, nuestro paisaje, nuestra cultura, forma de vivir, de luchar, de soñar, de amar, aunar objetivos y esfuerzos. La maratón alpina Zegama Aizkorri es una muestra de ello y agradecemos de todo corazón que también así se entienda y reconozca. Bueno, ikusten den moduan, bide lagun asko ditugu eta guretzat importantena dana herri bat daukagu atzetik aurrera egiteko. Hori da gure izateko arrazoia eta lanean jarraitzeko ilusioa. Por último, aprovecho la ocasión para trasladaros en nombre de Zegama y sus habitantes la invitación para el próximo 28 de mayo. Os acerquéis a Zegama a presenciar este evento deportivo de renombre y repercusión internacional. Os esperamos en Zegama. Eskerrik asko. Osongi, Ainhoa, mesedez, Ainhoak azalduko digu atal tekniko. Bueno, egunon, eskerrik asko, nik ere zuei hemen egotagatik. Bueno, teknikotasun zehatzetan sartu gabe, ze azkenean, maratoia ez du inongo aldaketarik izango, ez maratoiak, ez kilometro vertikalak eta ez da
gaztetxoen lasterketak ere. Pixka bat, hori bai, no? Nahi nuke hitz egin ez maratoiaz bakarrik. Zegama Aizkorri ezaguna maratoiak egin du ez. Eta 16 urtetan, edo aurten 16 garrenez, espero dugu orain arte izan duen jendearen harrera ona edukitzea ez. Baina, teknikoki ez da ezer aldatuko, ibilbide berdina izango da, partaide kopurua berdina izango da, hau askori gustatuko litzaiken arren igotzea, baina garbi daukagu ezin duela jende gehiago parte hartu. Beraz, maratoiari buruz, gero bukaeran esango ditut noiz irikitzen diren aurre izen emateak eta nola izango den dortsalen aukeraketa. Baina, pixka bat gehiago zentratu nahiko nuke gaur kilometro vertikalean, ez? Gaur goizeko bertako primizia da, zerbait bagenekien, baina gaur konfirmatu digute. Kilometro vertikala ere munduko kopan egongo dela, ISF-ko munduko kopan, beraz, guretzat, beti esan dugun bezala, ez da nahikoa, ez, mantentzea beti pentsatu behar da aurrera, eta berri ona da, guztiz berri ona, ze, kilometro vertikalak aurreko 2 urtetan harrera ona izan duen arren, suposatzen dugu, berri honekin, oraindik hobetuko dela, ez. Kilometro vertikala igazko rekorridu berdina izango du baita ere, 3 kilometro distantzia ditu, eta 1015 metroko desnibela dauka, eta iraule gainean bukatuko da, Zegamako plazan hasita ez. Kronometratuko den puntua plazatik ez den izango arren, aurreko urtean bezala, Arrionditik aterako da, eta distantzia hori hartuko da kontutan, baina, esan bezala berri handiena teknikoki edo guretzat hori da, ez? Gaur bertan, esan digutena, kilometro vertikala munduko kopan egon dela baita ere. Eta bestalde, baita nahi nuen hitz egin gure lasterketa txikiaz, ez? Agian, guk ere garrantzi gutxien ematen diogu honi, baina nik uste dut baduela, ez? Eta geroz eta gehiago hartzen ari dela, hartu beharko lukela. Badako hau lasterketa bat, igandean bertan, maiatzen 28 egiten dena baita ere, gaztetxoentzat, 16-18 urte bitarteko gazteentzat, urtetik urtera partaidetza ere igotzen doa, pixkanaka, eta nik uste dut hau dela garrantzitsua ez, hontan lan egin behar dela, guztiok, bai lasterketek eta baita zehazkenean hor dago ez. Hor dago gure edo kirolonen etorkizuna ere. Beraz, hori, 3 lasterketa hauek, astelenean bertan kirol probak webgunearen bidez, goizeko 9:00 irikiko da, 3 izena emateko aukera. Otsaiaren 16-tik, hori da, martxoaren 3 arte egongo da irikita, izen ematea. Otsaiaren 3 arte, hori da, otsaiaren 3 arte. Eta ondoren, otsaiaren 23-an, egingo da zozketa, ez? Bai kilometro vertikalean parte hartuko ahal izango dutenentzat, eta maratoian. Maratoian, beti esaten dugun bezala, premiatzen edo, saritzen dugu azkeneko 2 urtetan denbora honena izan duten 125 korrikalariek dortsala izango dute zuzenean, gero 225 dortsal zozketara joango dira, azkenean badakigu ez dela asko, baina maila honetan jarraitzeak eta beste konpromezu geroz eta gehiago sortzen dizkigute, eta garbi dago behar dugula gainontzeko dortsala ditugun konpromezu, elite, marka, patrozinatzaile guztientzat izango dira, ez? Eta kilometro vertikalean aurten lehenengoz baita ere, azkeneko 2 urtetan denbora onak dituztenak, baita zuzenean, ez dakigu, oraindik ez du erabaki zenbait dortsal, izango diren zuzenean denbora sartuko direnak, baina aurten ere horrela izango da kilometro vertikalean. Eta besterik gabe, hori, urtero bezala denon ateratzen den, eta nik ere gomidatzen zaituztet, maiatzen 28an bertan egoteko. Ea aurten eguraldi hobesoa dagoen, azkeneko urtetan eguraldi txarrarekin pixkat aspertu edo, epikotasun hori ematen dion arren, gauzak asko komplikatzen ditu ez. Así que, ea, eguraldi hobesoa egiten den, da eskerrik asko.
the other side. Mama says it's gonna get colder tonight, but if I picture you, then I'll be alright. I am ready. I am ready for you to be. It's been a little while since I held your hand, so my arms won't stretch to your distant lands. Give me every person in the whole wide world and I'll pick you out in a second, girl. I am ready. I am ready for you to be here. For you, to be here. It's been so many seconds since I've seen your face, and for all I know you're in outer space, dancing to the rhythms of the shooting stars, thinking of those times that forever arise. I am ready. I am ready for you to be here. For you. Been a little while since I've held your hand. No, my arms won't stretch to your distant land. Give me every person in the whole wide world and I'll pick you out in a second, girl. I am ready. I am ready for you to be here. Bideo polita benetan, ez dakit galderarik dagoen, komentarioren bat. Berreun. Bueno, besterik ez badago, eskerrik asko denoi etortzeagatik. Mila esker.